da biharrik etxeen? Da zer dira zorrek etxeko bihar guztizak? Da umik zaintzia, da amain arrebaz da zaintzita. Hori bai, hori egizan da bai. Da ez da zuzak inala, zaintzak rebi izan dela be bai. Bai, da no, zintxibi horaz umia pa. Pa, Pedro! Bai, erroto zu, Pedro hasi txikolaz. Edo umin haitxaz. Eragutzi dugu, gure zaintza bari, mundua para ingo dela.